Udalak dira herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak, eta horregatik kontseiluak beti fokoa udaren hizkuntza politiketan jarri izan du. 2019an ere, Hego Euskal Herrian, udal berriak eratuko dira, eta horrexegatik proiektu berezitua garatuko dugu, udalek hizkuntza eskubideen bermeari begira egin ditzaketen urratsak guztion artean definitzeko eta ondoren implementatzeko. Hemen gaude, Nafarroako teknikariekin, udal garapena osatzen, ekarpenak biltzen, eremu bakoitzean, hausnartzen, zer egin daiteken, nola egin daiteken, hizkuntza eskubideak bermatuak egon daitezen, Nafarroan ere bai.